honetan ematen digute F indar batek eragiten diola gorputz bati horizontalarekin 30 graduko angelua osatzen, bai? Eta gorputza 2,6 metro egiten dituela plano horizontal honetan. Lehendabiziko galdera da zein den indar honek egindako lana. Gogoratu lana dela biderkadura eskalarra F indarraren eta desplazamenduaren artean. Biderkadura eskalarrak esan nahi du lortuko deguna izango dela zenbaki bat eskalar bat. Nola lortzen degun hori? Bueno, pues kasu honetan areaka mugitzen baldin bada, izango da F indarra bider delta isa desplazamendua. Honen esan nahia da F indarraren moduloa, gogoratu positiboa, desplazamendua positiboa beti moduloa delako, ez du inportan orakadoan, bider beraien arteko angeluaren kosinua. Hemen batzutan agertuko zaigu minus, eren segun eta ze angelu daukagun, kosinu alfa hau minus izango da. Beraz, aplikatzen dugu, indarraren balioa, moduloa 100 newton, bider desplazamendua 2,6 metro, bider kosinu 30. Eta honen balioa da 225 joule. Gogoratu lanaren unitatea dela joule. Hau da, newton bider metro, berdin joule. Hemen, lan hau positiboa da, bai? Hau da, indar honek egindako lana positiboa da. Honek, esaten digu lana positibo izateak, esaten diguna da F indar hau desplazamenduaren alde egiten duela, bale? Hau da, lana positiboa igiduraren alde edo desplazamenduaren alde egiten duela. Beatalean edo galdetzen digute zein den marruskadura indarrak egindako lana eta ematen digute zein den marruskadura honen balioa. Lehendabiziko indarra hau da eta desplazamendua hau. Haien arteko angelua 30. Orain berriz, galdetzen digutena da marruskadura indarra gogoratu beti igiduraren kontra egiten duela, orduan hau litzateke desplazamendua eta hau marruskadura indarra. Beraien arteko angelua zenbatekoa da. Hau balitz, haien arteko angelua 80. 120, 160, 180. Badakita hau askotan kostatzen zaizuela. Bale? Orduan, zalantzak ez edukitzeko, hau da 30, beraien arteko angelua 80, eta juten gara mugitzen hola, 180. Beraz hemen lanaren definizioa berdina litzateke marruskadura indarra bider desplazamendua. Biderkadura eskalarra, vektoren arteko biderkadura eta eskalar bat zenbaki bat ematen diguna. Orduan izango genuke marruskadura indarraren balioa ikurri gabe, bale? Moduloa delako. 1,2 newton, desplazamendua 2,6 metro, ikurri gabe beti positibo, bi hauek beti positibo izango dira, eta kosinu 180 izango da -1. Orduan, marruskadura indarrak egindako lana da -3,12 joule. Newton bider metro, joule. Eta hemen, lana negatiboa da. Horrek ze esan nahi du? Esan nahi du indar honek egiten duela igiduraren kontra, bai? Edo desplazamenduaren kontra. Lana negatibo izateak hori izaten digu. Gogoratu, marruskadura indarraren lana beti negatiboa izan behar du. Ados? Eta hau da dana edozein zalantza baldin badaukazu, mesedez iruzkinetan utzi eta erantzungo dizuet. Gero arte!